Beti izan ditugu arazoak zezen plazadako sarrera horretan, ezta? Jende pilaketak gertatzen dira, jendea sartu ezinik ibiltzen da, eta batez ere asko sufritzen dutenak txarangak izaten dira. Kolpeka sartzen dira eta askotan instrumentoa ahoan eramaten dute eta min hartu dezakete. Orduan, badakagu hor segurtasun arazo bat. Aurten pentsatu duguna da zezen plazara iristean bi karril egitea, bereiztea, ez? Alde batetik jendearentzat sartzeko, eta beste alde batetik txarangen sarbidea, ez? Batez ere, txarangako kideen segurtasun hori babesteko nolabait, ez? Haiek babesteko. Orduan, bi karril egongo dira, batetik jendea sartuko da, bestetik txaranga, eta txaranga sartu ala, jendea sartu ahal izango da, ez? Baina zezen plazara sartzen ganean, ikusiko ditugu garbi, hor bi karril dagoela, bat txaranga sartzeko eta bestea jendea sartzeko. Nabarmentzekoa da, sarreran jartzen ditugun hormigoizko New Jersey izena duten horiek luzatu egingo dira eta altura bat emango zaio ere. Jendeak salto ez egiteko alde batetik bezera, ezta? Babesteko, ez? Gero plaza berritu eginda eta ez bakarrik hormigoizko egitura eserleku horiek, baita ere hondarra erabat aldatu da, hondar berria da, hondarra porosoa da eta gure eguraldirako egokia dane hondar bate jarri da. Eta horiek dira aurtengo berrikuntza nagusiak. Aurten espero dugu sarrera azkarragoa izatea. Aldatu da sarrera egiteko sistema, ez da pistolekin izango, mugikorrekin izango da, eta kalkulatzen da sarbidea ere askoz azkarragoa ingo dela aurten.